Hau da panderoa. Euskal Herrian erabili izan direnak borobilak dira, baina munduan zehar badira hainbat forma eta motatakoak ere. Euskal Herriko panderotan tamaina ezberdinetakoak ikusiko dituzue. Batzuk txikiagoak, badira hundixiagoak ere, eta orokorrean gustoko duzun hotsaren arabera aukeratzen dira. Panderoak hiru zati ditu. Egurrezko uztaia, dena eusten duena da. Larrua, eskuekin jotzen eta igurtzitzen dena musikaren erritmoa eramanez, eta txindak, egurrean zehar banatuta dauden latorrizko xaflak, larrua kolpatzerakoan elkarrekin mugitzen edo dantzatzen direnak. Eskuarekin eusteko, pandero batzuk zulotxo borobil bat daukate, eta beste batzuk berriz, horrelako koska bat. Biak erabiltzen dira, pandero jotzailearen gustuaren arabera. Zuk nahi duzun aukeratu. Panderoa horrela eutsi daiteke, edo baita beste modu honetara ere. Hala ere, Euskal Herrian ohikoena horrela eustea da. Zuloan atz bat sar dezakezu, edo nahiago baduzu kanpotik ere eutsi liteke. Eta aipatu bezala, zure panderoak koska baldin badauka, zuloan atza sartu beharrik ez. Esku batez panderoa eutsita, bestearekin panderoa jo edo igurtziko dugu. Panderoa joko duen eskua horrela, jarri behar da. Sagar bat eusten ariko bagina bezala. Eta panderoaren goikaldean joko dugu, txindek dantza gehiago egin dezaten. Bi kolpe mota nagusi erabiliko ditugu. Ta, deituko dioguna, lauatzekin batera jota. Eta pa, deituko dioguna, atz potoloarekin. Ta, eta pa. Ta, eta pa. Hau guztia jakinda, hasiko algara panderoa jotzen ikasten.